Gasteizen lanean ari gara eskola komunitatea ikastetxerako joan etorrietan bizikleta erabiltzera animatzeko. Gaztei laguntzen diegu bizikletaz ibiltzeko dituzten gaitasuna garatzen eta bizikletara biltzeko konfiantza hartzen, ohitura osasungarria dena. Era berean lagundu egiten diegu autonomia irabazten, eskola joatea divertigarria izate aldera. Gure helburua da eskoletara automobilez egiten diren joan etorriak murriztea eta bizikleta mugitzeko aukera seguru eta bideragarria bihurtzea. Ikastetxekin batera, askotariko jarduerak eskaintzen ditugu eskola komunitate osoarentzat. Programako jarduerak eskola bakoitzaren beharretara egokitzen dira. Besteak beste, jarduera hauek eskaintzen dira. Bizikletak konpontzen ikasteko lantegiak, bizikleta ibilbideak antolatzea, konfiantza handiagoa hartzeko jarduera praktikoak, eta ikasleak gaitzeko lantegiak, bizikleta bideetatik zein trafiko lasaituko kaleetatik seguru zirkulatzen ikas dezaten. Proiektua lehen hezkuntzako bigarren zikloko eta derrigorrezko bigarren hezkuntzako ikasleei zuzenduta dago. Bizikleta mugikortasuna Gasteizko ikasteetxetako eskola programazioan txertatzeko asmoz. Horretarako, eskola komunitatean gako diren pertsonak identifikatzen saiatzen gara, jarduera horiek ikastetxearen programan sartzen lagunduko dutenak. Helburu nagusia da, ikasleek modu seguru ibiltzea bizikletaz. Horretarako zea lantzen dute, lehen da bizi, ikasten dute hautatzen ibilbide seguruak. Eta gero bestalde ere, bidean aurki ditzaketen oztopoi aurre egiten. Eta oso gauza importante bat nire ustez, ikasten dute, eta hori oso importantea da, ikasten dute errespetuz eta zentzudunez ibiltzen kaletik. Este tipo de iniciativas ayudan a los alumnos a desarrollar su autoestima, a ser más autónomos y les encauza ya en un tipo de movilidad pues, más saludable. Proiektu arrakastatxua gertatzen ari da ikastetxeek lantegiak antolatzen eta gauzatzen duten partaideitzari dagokionez. Izugarri gustatzen zaigu eskoletan lan egitea eta egiaztatzea gero eta herritar gehiagok aukeratzen dugula bizikleta. Mugitzeko modu iraunkorragoa baita. Izan ere, gure hiriak ezaugarria ezin hobeak ditu bizikletaz mugitzeko. Gure ustez, eskola komunitatea sentsibilizatzea da tresnarik onena epe motz eta ertainera. Bizikletentzako azpiegiturak hobetuz eta trafikoa lasaituz, trafikoak gure osasunean eta ingurumenean duen eragina murriztea lortuko dugu guztion artean.